Ongietorri lehia hasteko gogoz, gatoz gauza bat da izatea beste gauza bat nabarmentzea. Hemen maiazpian daukadan liburutxuen irakurri dut hori. Gaur Triboren berbak sarrik eskainiko dizkigulako. Kontu delako euskaldun bagara izate, nabarmendu barik, baina lehiakera batera etorrita, hemen nabarmentzieko meni, eta aurrera itxie, Maia Ainhoa, nabarmentzen ari zarete, besteak beste adi, etxeko danok, 10. saio izango da zuentzat. Hori da, miluzeko bigarren itzulere honetan daukagun errekorra. Antza izpek dute, astigarrako Ibon eta Beñat gure anaiek duten errekorra da, gaurko gaindituta zegoena izango da. Maia Ainhoa, ez ebez, maitasun asko. Aipatu genuen, 20. saiora helduko balira, hartuko luketela aurkezlen lekua guk eurena. Baina hortarako... Beste horrezte egin behar litzateke. Maia hori pixka negozia, uste. Baina asko pixka da. jetxin berdala, uste. Maia Ainhoa asko da, eta horrek miluzen zendo zabiltzaten erakusten du. Ondo? Gaur be? Ondo. Errekorra gainditzeko prest? Txaloak ere bai. 1.318 euren markagailuan eta gaur ere errekorrak apurtzeko prest datoz. Nabarmen eta trebeak, ataundarrak, Joritz eta Oier, anaiak, ez duen nabarmentasunak ere igual gora egin du herrian, ataunen eta zer dio jendeak? Gusto hazio jendea. Bai, miluzera etorri aurretik ere ezagunak bazineten herrian, nola baita... Ez gaiuk askota. Ja. Zergatik zarete, zuek ezagun herrian, beti izaten da bakoitzak, bat oso kirolaria delako, bestea ez delako bat ere kirolaria, zergakipa. Ez daukazu edala etiketa berezirik? Familian baten bat, ez. Garai baten bertxolarien etuan. Bai? Garai baten. Erabaki zenuen hortik ateratzea. Baina famoso nani herrin izan hau miluzen azaldu nitzelako. Bai, Begira, batxalo bat eurei ere, ez egitu. Eta famauak ere, trebeak alegia, 326 euro irabazi dituztelako, beraz. Eutxe horri bikote animo gaur ere. Garazti nahiara gure hirugarren bikotea, gure bikote barria Oiartzundik datoz. Ze moduz neskak? Ondo. Ondo garaziz ikasten zabiltz? Aurrezkuntza, Donostian. Trekitisa eta joten... Bai, jotzeut bai. Erto, bertxotan ez, baina trekitisa bai. Bai. Ondo, eta diruarekin zagardote joaten afari edo... Bai, asmoa da. Helburu hori da, ez da? Bai. Miluzera etortzeko ondo pasatzi ez gain. Bai. Era gora egin dutela, prezioek ere. Ja. Hala ere, zagardote plana ni apuntatzen nahi zeuekaz, Gonbidatu eskero, Nahiara bestak besta Raul Arizu. Bai, bueno, izandakoa. Izandakoa, ibaikan, negozien, arraunien. Ze ikasten? Lehen hezkuntza. Lehen hezkuntza, lerto. Lagunek, kuadrilekoek. Eta kuadrile guztiak ere erakusteko prest. Ongietorri, neskak. Zoragarri, orduan... Gaur, bereziki. Segi. Miluzea zera Zena txaloa, Ezan zehozak zuen laguntzuri. Nola ez, Bilboko... Zazatzeko institututik, oso ondo. Eurek ere aurkezu ez, Ondo, ederto. Neskak pareak osatzen hasiko dugu saioa gaur bai, hartu leku emaili. Eta Euskal Herriko musikariekin egingo dugu jolas. Askotan egiten dugun moduan, asko maite ditugu estimestekoak dira guretzat. Eta gaur, taldeak eta zenbat taldekide diren. Zenbat pertsonek osatzen duten talde asmatu beharko. Guaztan denpara. Zea maiz? Lau. Bulego? Bost. Oso ondo. J. Martina? 3. Neomak? 7. Oso ondo. Eskakeitan? 8. Untza? 6. Aupa! Ondo. Ezagunak zaleak ere bazaretea, kaso? Bai, ezagunak dana bai. Zuzenekoak izaten direlako oso momentu aproposa. Zenbaketa lan horiek ere egiteko, esaterako jakiteko zea maiz laukotea dela, Bilboko errekaldetik. Neomak, 2019an, talde gaztea esango dugu, 7 bat, eskakeitanen 8 dira, eta hauek hasi lanak aspaldi hasi zituzten, ez zidamu otsailaren 11an, emango dute euren azken kontzertua, Astigarragako Oiarlumen. J. Martina, 3 elektronikoa, mundiala bikaina benetan, Bulego 5, eta Untza, folk panorama astindu duen taldea, 6 da, eta 6 zuentzat ere, 60 puntu! Oso ondo! Joritz, Oier, lanean hasiko gara, badaukazu intentziorik lanerako gaur be? Bai. Erto, nordu maire, Joritz. Hori ba, Vale. Euskal musikarekin jarraituko dugu. Oier, kasu honetan, Euskal taldiek, bakarlariek izango ditugu, eta euren lanean, geografikoki, toki baten izena darmaten diskoak.
ia lotura egokia egiten dugun? Guazen, denbora. Ereñotzu. Korrontzi. Herribera. Korrontzi. Ez. Ez. Easo. Joseba Tapia. Intxorta. Zein? Intxorta. Intxorta, Joseba Tapia. Vale. Bai. Maule. Xiberutx. O Xiberrutz. Getxo. Korrontzi. Hori bai. Ereñotzu. Xabi Solano. Eta Herribera. Kiperrak. Ez da sartu, zorri. Ez da sartu pena. Herribera, Arde Herribera diskoa, mitikoa, klasikoa, piperrakena. Easo, eta gure falta egun, Izarok, Donostiara etorrita hiriarekin maiteminduta, alako kontzeptual, edo disko kontzeptual bateria atera baitzuen. Hortik aurrera, lanak ondo osatu ditugu, Getxo eta Korrontzi ondo lotu ditugu, Ereñotzu, Xabi Solano, Jaiot herriari eskaini baitzion disko bat. Agur Intxorta Maite izeneko diskoa ere badu Joseba Tapiak, eta Maule Muffin, Xiberrutz taldearen lana, laurekin 40 puntu zuek. Ederto! Puntuak galdu barik, gure lehiakideak ederto. Puntuak pilatzen, beste beste egin berko dugu, neskak, estrenurako. Ez dubek ere musikariekin egingo duzue, Jolas, nordue? Nik. Maire, hartu gara zileku emezedez. 6 talde, nongoak diren. Taldearen sorterria. Asmatu berko, guazan neskak, denpara. Zetak Nafarroa. Osondo. Entol Sarmiento Gipuzkoa. Amaren Alabak Gipuzkoa. Ez? Mirua Lapurdi. Kontu ziruak atx. Entol Sarmiento Bizkaia. Akatxe dugu, torri garazi. Lastima, eta kantuak ezagutuko dituzue seguronik, ETS-ren kantuak, bai. Arabar Errioxakoak dira, Iekora inguruan sortutako taldea. Amaren Alabak Zuberoan, akapela, abesten duen talde zoragarria. Zetak, hau asmatu dugu, Arbizun, Nafarroan sortua. Maren, Bizkaitarra, Mirua, Gipuzkoan Tolosako hirukote bada, eta Lumi, Lapurdin pop elektronikoa osatzen duen bikotea. Azkenean lau akatxekin punturik ez! Lastima! Baina horretarako daukagu izile prestatuta. Bai, horixe, eta imintziaka. Puntuak banatzeko dagoz. Puntuak banatzeko, egia da, Maiek eta Ainoak momentuz lortu zitezken guztiak lortu dituztela, jarrai dezagun. Horretan, Ainoa, hartu lekua beraz. Ea ba, imintzioka, proba ikusteko gogoa daukagu. Ea denak asmatzei dugun, denbora. Dantza, toki bat, diskoteka, dantza konkretu bat. Arina, fandangoa, banakoa, euskal dantzak. Bai? Osondo. Ea marrazten. Zigzaka, pinua, gabonetako pinua. Kontuz imintzioekin, Pinua, egurra, biga. Keinu barik, Ainoa. Zu? Bai? Ingenieria. Ingenieritza. Lanbidea. Konkretu bat, ingenieria. Kimikaria, zientzilaria. Oso ondo, hau pasuek, Beste marrazki bat orain. Erlea, eunzangoa, langostinoa, gamba, itxasoa, itxaskia, ez? Parrilla. Muskuilua, behar genuen. Urrun, muskulutik. Ja, gero esanet igual. Bai. Beste mota batekoak mejillo, muskuluak, bai. Ja, ba. Eta gabonetako arboli baina gabonak. Bai. Behar genituen. Urbildu gara, baina ze ondo, 40 puntu.
Eta ze kode bereziak, Hau, eta horrela, eta bai, eta bueno, ulertzen hariko da, zerbait. Ez dakit anaien artean, baduzuen kode... Ez, ezta? Ez que oso ondo itxik, eta orduan. Ba, Histori bat kontatzeik hor bere. ez da besterik behar. Ioriz hartu lekua, eta kontaiguzu histori bat. Eta gero beste bat. Bai, Ioriz ikustea esperientzia bat, ezta? Segulakoa. Goza dezagun, beraz. Eta guazen denbora. Sakatu? Bat, bi, hiru, konta hau, tiro, korrika, atletismoa, sprinterra, Zer da hori? kirola, karrera, lasterketa. Bai, sondo. Ladrillo, masea, zementue, hiltxeroa. Bale. Ea margotzen. Kotxea. Karabanea. Oso ondo. Eta azken bat. Mendie. Txotxongilloa. Oso ondo. Bale. Hau, bada, bebai. Bai, sokekin bai, baina eskuarekin ere txotxongiloa. Gu beste marionetak, esaten dugu. Bai, ez da? Bueno, bakoitzak berea. Egia da, jarri behar izigu kontzeptu zailagoak, Iorizi. Historiak konta ditzan benetan imintzioka, Oso zaila zan hau, Hora talentua, Laura, klaro puntu, oso ondo. Garazi nahi gara, ez da zera onena izan. Ez. Baina askotan gertatzen da. Hasi berriei bereziki. Baina ja lekuaren jabe egin zarete, nola bait, ez da? Ondo? Eroso zaudete? Bai. Ba, aprobetxa dezagun hori mintziok azteko. Nor da trebea bietan? Ez da bat. Vale, nor joango da maira orduan? Garazi, vale. Trebea baino, ausarta joango da orduan. Baina trebe, hariko zarete, seguru, ba. Bazen puntu batzuk lortzera. Pintxazua. Pikorra. Opa nahi gara? Atximurka. Bai! Tximurra. Laka. Zora gari. Marrazki bat orain. Nahi gara? Kaja bat, liburu bat. Egunkaria. Idatzi. Oso bero, Egunerokoa. Ez? Liburua. Aldizkaria. Hori bai! Hexagono bat. Jo! Oso ondo! Oso ondo! Nola da posible? Gero ariketa hain ondo egiteko, aurretik esatea, ez gara honak, ez daukagu talenturik. Nola ba? Ensaiatzen dugu pixkaten. Bai, justu hexagonoa ensaiatu da zegoen? Bai. Ez. Bai, hexagonoa be, bai. Ederto, Laura, klaro bai puntu! Bai, itzeskutu ba, hau bai dalako etxetik. Ensaiatu. Prestatuko nuke. Bai. Etorri aurretik beste ez derrezin zu prestatu, baina holan apurtxu bete hitz jokoak. Miluz amaitzen denien eta biro kotxean esate baterako, maia inoa ibiltzen sari, ez da? Itzeskutua ensaiatzen. Ibiliko gea, bai. Bai, ondo. Eske, bestela... Bai, motorra beratzeko. Badu maili, hortxe, hitzak asmatu behar, eta erakustaldia, eskaintzeko gozta gongo diguren eska, koikoa duten moduan, guazten denpora. Amaiketakoa? Merinda. Sinonimoa? Askaria. Bale. Gauez? Lo. Egin? Parranda. Lo? Deskantzatu. Paso. Txanoa? Txapela. Antzekoa? Bixera. Bale. San Silvestre? Karrera. Papera? Dosala. Osondo. Arnasa? Estua. Bentolin? Asma. Osondo. Sabelean? Txilborra. Muskuloa? Aldoinala. Oso ondo. Hau parezkat. Hau da maila, Hau da maila. Askaria. Guk etxe maintzat sintxani ikasi genion, hitz hori. Nik bai. Eta abdominalak, ez genituen ikasi. 5, 1 puntu, bikain! Eta biharre.
Ez da behar? Ez da behar bizitzarako. Argi dago. Abdominalik ez da behar, bentolin tarteko. Hori bai, hori bai. Baina, bale, mutilek, zegoen txandorain, hitz eskutuan, joritz badue, eta ia txukun egiten dugun ariketa, hemen hobetzeko margena badaukazue. Bai. Joritz oier. Bale, ia gaur, guazen denpora. Meindan, Bokadioa. urtetan, Bizkotxoa. Oso ondo? paso. Entxufen, Kableek. zirrara, Elektrizidadea. Wow. bizikletan, Pedalak. arkaitz, Lenguzue. Oso ondo. audioa, Bideoa. weben, Podcasta. Oso ondo. Bikain. alhambra, Mezkita. nun, Granada. Aupa, bale. Oso ondo. Hau, Oso ondo. Bakarra, sokamuturra falta izan zaigu, gainontzean, eta ohituren berri erakusteko ere ematen du, urte betezetan, bizkotxoa zuen etxean. Bai. Beti gala izan da hori. Elektrizitateak zirrara sortzen dio Joritzi. Ikusita dugu. Da, seguru urte betetzin bizkotxuraten arkaitz gonbidatuta dagoela. Legutxua ere bai. Claro. Besarka da bat. Dana du lotute. 120 puntu, bikain. Segi asmatuta 120 puntu. Hori da, puntu zaparra da. Oi. Harin hau esan, hobetzeko margena daula eta ezin hobeto egin. Ba, neskak ikusi duzue. Hau bai dala erakustalea hitza eskutuan, beharko genuko lokariketan bat. Nor duen? Ni berriro. Hartu leku mesedez garazi. Bortxe, konzentratu, bizok, bai bat eta bai bestie, txanda pasak eta egiteko aukera, eta ia askarra egiten dugun. Guazen denpora. Argazkiak, kamera. Famatuai, aparatxiak. Oso ondo. Bikain. Ardiak, B. Lepotikan, zintzarria. Sondo? Bihar, erregiak. Asteburua, paso. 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 Mukiak, pañulua. Kentzeko, zintza. Beste, mukizapila. Altua, Hartu leku mesedez, garazi. Ondo. Oraindik ere sumatzen dut konfiantzaz horrela sobrante ere zabiltzatela, baina ondo ari zarete. Pena ostirala. Astelena, asteartea, Bai. egunak, jakin, Ja, bai, badakizu. Tira, 3 behintzat asmatu ditugu, eta 60 puntu. Eta, markada joak nola duden ikusiko dugu, 200 puntu momentuz. Larraul, Azpeitiako markada joan, 240 ataunen, oiartzunen, 140 puntu. Bueno, esan dugu lehen, Sarriren azken liburua Munduari bira eman zion ontzia, daukagula. Bueno, Ares ilustratzailearen marrazkiekin bebai. Bueno, Elkano eta Magaian, ez izan ziren 16. mendean Munduari bira eman zioten lehenengoak. Babia puntua hortik hartuta, claro, Sarri, Euskal Idazle handienetako bat, intelektual eta pentsalari ezinbestekoa. Bueno, gaur egungo aldarakitekin ere egingo du jolas, liburu benetan gomendagarria. Eta guk eskerrak emon, Eluska Irazuri, Eluska, Asierreta Eluska egon ziren hemen, bigar, eta Eluska etorri zaigu, bueno, berbekin, triboren berbako. Txalo bero bat, berari! Eluska, eskerrik asko! Badakizu zuek zer egin, emetik urtetan zirenien, liburuek irakurri eta triboren berbak egin. Horrelako lehiakik nahi ditugu, eskatu baino eman egite dutenak. Bortxe, bai, zebrekin abiatuko gara, eta Sarriren liburuko berbekin osatuko ditugu gaurko hitzak. Guazen, denpora. Garai bateko txampona. Kroskoa, Garai bateko txampona. Olana. Joritz, Garai bateko txampona. maraia, Itxasontzi batek uretan uzten duen lorratza. arraildura, Garai bateko txampona. Maraia. Itxasontzi batek uretan uzten duen lorratza. Ubera. Oial gogor eta sendoa. Olana. Duda egin. Durduzatu. Pitzadura, arrakala. Arraildura. Oskola. Kroskoa. Lioa edo kalamua zuaitzen bereizten den zatia. Zupa. Bale?
Kalamua zehatzean, txarto esan dut. Bai. Lioa do kalamua zehatzean. Oier, lasai zegoen. Taula honen mundu bira, Elkanok eta Magaian, ez ez, bia nahi, hemen, 1 puntu zuentzat. Soto! Ba, ez da, Elkano, Magaian ez da iritsi. Ba, ez bada. Bale, Elkano, zeuaz hasiko gara? Ni, beizi. Bai. Bale. Joritz, jarraituko dugu? Bai. Liburuko berbekin, bat, bigarren taula, denpora. Zerbait uretan murgilduta eduki. Beratu. Hortzaginak inguratzen dituen aragi sendoa. Hortzoia. Lamaren antzeko ugaztuna. Guanakoa. Grina, saletasuna. Apeta. Popa. Txopa. Baratze, landarea, osto handi eta lore horikoa. Arbia. Gehiegi. Lar. Aupa! Gehiegi lar, eta pentsatzen jarrita lar ere ez ote den. Bi taula jarraian. Oso ondo, Sekulakoa. oso ondo. Beste 1 puntu zuetzat! Hortxe munduari bira eman zion, ontzia, gomentatuko dugun liburua, eskerrik asko, Eluska eta 3. taula. Garazi, zeuk, abiatuko duzu, iausten, diogun, guazten denpora. Itxasontziaren aurrealdea. Branka. Irristatu. Lerratu. Urrezko eta zilarrezko zenbait diruren izena. Eskifaia. Itxasontziaren aurrealdea. Branka. Irristatu. Lerratu. Urrezko eta zilarrezko zenbait diruren izena. Enparauak. Bai, Itxasontziaren aurrealdea. Branka. Irristatu. Lerratu. Urrezko eta zilarrezko zenbait diruren izena. Belarruzuna. Itxasontziaren aurrealdea. Branka. Irristatu. Lerratu. Urrezko eta zilarrezko zenbait diruren izena. Agian gazteleraz ezagunago egiten zaigu eskudo. Eskutua. Eskutua. Bai, eskuduak, eskutuan. bai, Geratu da eskutua. hitza bera ere, baina aurreko biak ondo emanda, Mai eta Ainoarentzat 20 puntu! Eta markagailuak honela geratu dira, lehenengo itzulia. Eta gero, 220 puntu, Maiek eta Ainoak. Joritz, Oier, zuentzat 240, Garazik eta Naiarak 240 puntu. Lastima, gaur iritsi eta bukatu da. Bai. Ibilbide laburra, baina nolakoa, gainontzean. Ona, esperientzia. Esperientzia ona izan da, kuadrilako lagunak ere aipatu baititu gulen. Bueno, ardezakete eurek ere erreleboa eta datorrela beste norbait edo. Ez dizuegu, ez ezagik galdetu dugun, diruarekin berez ze asmo zenuten eta bar? Sagarrote gitzu bete. Sagarrotei bat, hori da. Baingo du lagun artean, gu konbidatuta. Bai, botixarre, bakotxe berana? Bueno, gu konbidatu? Venga, vale. Berezi dute, hainbeste jatorra dira, eta. Opa, ikote, mil esker, Egin ezagun Iruñera orain, iazki, Iruñeko euskaldunak zorteko baitira oso, bueno, batetik Iruñean bizi dira. Bai. Eta hori bada bere hortan privilegio bat. Baina euskaldun izate utxagatik badute bestelako privilegio bat ere. Hain zuzen, Sarasate pasea lekuan, badago alako jolastoki bat. Eta prezio berean, lera jeitxiera batekin, aukera dute euskaldunek bakuna bat jasotzeko ere. Gaztelerazkoa ikusi dugu, dago alde batean, bestean, dio, lera bakuna eta lera bikoitza, alegia, individuala litzateken hori bakuna bilakatu dute, eta kasu horretan, lera jeitxerarekin batera, bakuna bat ere jaso dezakezu, joan jolastera, eta txerto bat ere jaso hau Iruñean. Bueno, eta immunizatuta ateratzen zara. Betiko, egia Iruñean euskaldunak oso immunizatuta baudela. Geuz askori buruz, oso immunizatuta dauz. Ebaren urreta bizkaik, bialdu digu, eta eskerrik asko, esan, txertoak geuk behar duenen kontra, ezin ditugu gainetik endu. Zerotik hasiko gara, oso ondo. Bigarren fasea sailkatuta, Mai Ainoa erakustaldia, gaur bai, Joritz, Oier beste horren beste. Gustatzen zaigu zebekin egoti, Guriro bai. Espentsa ez ez, Zola, ba. Gaur ere ikusiko dugu, sokatira, ikusiko dugu zerbait, Estua izaten da normalean eta, baina hortarako estutasun hori gero lortzeko puntuak pilatu behar dira. Definizioen txanda jarraian, Mai eta Ainoa biok prest. Ea bagoazen, denbora. Hegazkinean zoazela harrapatu nahi ez duzuna. Turbulentzia. Sondo, arrizko pareta luzea. Arresia. Bai, publikoa edo pribatua izan daiteke? Eskola, Baita ere, baina... Enpresa. Enpresa, bai.
Jakinduria duena aditua da, jarduten dena berriz. Aldun. Ez da gauza bera, aditua edo jarduten dena aditua baino aritua. Esatari hon batek beharrezkoa duena. Ahotsa. Ahotsa, bai. Ahotsa zaintzeko jengibrearekin ona den fruitua. Limoia. Bai. Limoiaren zaporea dena. Garratza. Garratza. Eta garratza den eta entxaladari botatzen zaion likidoa. Ozpina. Bikain. Ozpina egin liteken arbolako fruitu goxoa. Zagarra. Bai. Mozorro denda duen pailazoa. Bat eta bakarra. Takolo. Takolo! Bai! Jaiak! Jaiak dendan. Besarka da takolori. Pailazo mozorruk deskuentue? Denetik. Seguro. Bederatzi, larogeita marra, oso ondo neskak. Ondo hasi dira, han ezkerraldean. Ataunen ere beste hainbeste lortzen dugun. Joritz eta Oier, bai? Ea ba. Guazen bat, denbora. Ofiziokideen elkartea. Gremioa. Ondo, tokia, espazioaren zati jakina. Lekua. Bai, bere kasara lan egiten duen kazetaria. Joritz, bota beldurria. Bai? Frenientea. Frenientea ez. Bere kabuz freelanza aritzen da. Euririk edo elurrik gabe. Ateri. Txakur batek eta musikari batek partekatzen duten izena. Beethoven. Erromatarren autobidea. Kaltzada. Kaltzada, oso ondo. Tesiaren laburpena biltzen duen txioa. Txintesia. Tesiaren laburpena biltzen duen txioa. Txioa eta tesia. Txiotesia. Oso ondo. Miluzeko zakua irabaztea litzatekena. Ametsa. Ametsa. Tximistetatik babesteko jartzen den tresna. Tximisterratza. Ondo. Zazpi. Mutrilek, bale, 70 puntu oso ondo. Bitu, Izan zu eskerraldean betiko zalantzie. 20 urtetik gora ni telebistan dondo ez dakit eskerra eta eskuma zein dan. Ikuslien aldetik edo gure aldetik. Beti da, zure eskerreta. Ja. Claro, hau izpilu handi bat alako askanien. Zuek ondo? Ondo. Begira ari ziren, kezkatuta horrela. Eskumatara, claro, non gauz. Hemen. Bale, hori pentsatzen egoten nahi zuek lanien, definizioak egiten da ni hori pentsatzen egoten nahi. Oso ondo, eroglifikoak orain, lanien jarraituko dugu, ia danok batzen garan, zer eginera, lehenengo dator denpora. Modan jarri da, Viniloa. oso ondo. Hortxe ikusten denuen, Egipton, Nilo ibaia, Nilo ezauragarri hori, Vinilo-a. Zaleak zarete? Etxean, baduzu Ez. gailurik eta? Urasok. Jabai. Bueno, ara, ondo. Juan, musika entzutera, ara, Juan orduan. Nik askuratu dut eta konpondu dut. Etxeko Bai, bai, lehen guk asko entzuten genuen, eta orain ja berreskuratu dut, da bestera bat musika entzuteko, beste patxada bat. Jartzen zu eta... Ja ez hauz, aurrera, botatzen dana. Vinilo batekin korrika egitera ezin zara, Juan, esaterako. Ez, bai, etxin lasai egoteko zoragarria. Bigarrena, guazen, denpera. Zein irekiko dut? Ardoa. Bale? Ardoa. Segi? Ardo bat. Ardo gorria. Bale. Raia inkoa, Egipto ikusi dugun lehen, estiluan alderantziz, eta do gorri bat ikusten genuen. Do nota gorria, ardo gorria. Bale. Eroglio, urrengorako zailagoa jarri eta naparra ere gehitu, beste modu batera. Bestela. Hirugarrena, denpara. Zer jotzen duzu? Txeloa. Oso ondo! Txelo dara! Komandante txelo dara. Txelo eta honekin? Oso ondo. Txeren argazionekin kamiseta gehiago ere. Ze iraultza larrikatzea ondo, baina loaren iraultza ere. Ez da makala, Zuek oso esna, hori bai, 80 puntu! Joritz Oier, eroglifikoen txanda. Prest? Bai. Lehenengoa, badator, denpora. Non dago txakurra? Barrenean. Aupa. Barrearen emotikonoa ikusten denuen, enearen barruan. Barre, enean. Oso ondo. Txakurrik, badako zuia? Bai. Zemat? Bat. Bakarra. Ba, helen 3, baino iaz 2. Aiba. Makarra. Aiba. Eta etxe barrenean? Ez, kanpoan. Kanpoen.
Bueno, bat, aukeran. etxe barrune bizioa, baina kriston usai, hile. Bai, ez da. Eta hilek eta, bai. Bruno maitea. Bruno. Bai. Ondo, bigarren eroglifikoa badator, denpara. Nolakoa da zure boligrafoa? Bai? Amar kolore duna. Bai? Bale, Amar kolore duna. irakurri behar zegoen, oso ondo. Marko, gure marrazki bizidunetako pertsonei ezinbestekoa, lore eta duna. Amar kolore duna. Ez da boligrafo makala, Laukuek nik badakot, oin zeikuek dauz. Bai, Benetan nik badakot olan potolo batzuk. Amarrekuek ez dakit badauzen. Eroglioren herrialdea, bai. Badaude, antza. Nahiko nuke. Bale. Nahiko Nola nuke. iradokitzen dituen gauzak. Nahiko nuke amarreko sotilki, bai. potolo bat, miluzen Bueno. erakusteko. Mutilek, hirugarrena, denpora. Sarritan unkitzen gaitu, Musikak. Musikak. bai, musikak. Deiak, nota eta kasko, musikak. Ona, bereziki unkigarria zaizuen talderen bat edo? Edo gustokoa besterik, ez dakit. Ba... Nik Ruper haitzeiat. Ruper. Asko. Aize honago. Guere unkitzen gara Ruperrekin, Ondo. Bai. Eta Ioritzek? Txikat, ba, hola bat esateko... Bele pop. Ioritz asko unkitzen da txaloak entzundakoan. Bajo txalo, 80 puntu Jaldi bihurriak, bazen. Bai, zaldi bihurriak entzun dut Bai. Ruperrekin ari Claro. nintzen, enperadorearen esaldirik onenek guazen jolastera. Lehenbiziko antolatu, Geofrest, demora. Izenbedi, Ibilbedi, talde Nafarraren. talda neofarraren. Izenburu, abesti baten izenburua. Abesti baten izenburua da hori bai. Aupazuek, oso ondo. Zoragarri, eta bokalak orain. Segi dezagun martxan. Demora. Ereduan, Ez da A, ez da I, ez da orduan, ordena. ordena, batzuetako, Batzuetako. monja, moji, moa, Moj. Bi bokal, jota eta gero. Mojea. Moje. mogia, Ez, bi. Mojoa. Moje. mojei. Momentu polita izan dago, Moji, moja. Mojei. Emoji, Ah, claro, es que emoji. monja euskaraz. Emoji. Vale. Bai, NA ari zineten esaten nik hori, bueno, ez du kontutan hartu, baina. Mojei. Ez du gozatu, ez du? Zer gertatzen? Segi lanean, hirugarrena ere badatorreta. Denbora. Zerbaiten. Iturburu. Edo jatorria. Edo jatorria. adierazten du oroar. Adierazten du oroar. Oso ondo, neskak. Bai. Batek lan erdiak, besteak beste erdiak. Eta bien bitartean pentsatzen, Ze ote da. Gu badakigu. Ja, guke ez oenik. Bueno, Kar. orain bogalak. Ados. Denbora. A, Ez da? emakume. Kume. Emakumea. Emakumea. Edo gaztea. Ez, deta gero bokala, emakumea. Guztietako. Ez, emakumea. Da, Da. Gazte. Ez akaz. gaztako, Ez, guz esan duzu. guztiak, Guzti. guztiek, Ez, guztiko, ez, guzti. Guztiok. Bi. Eta 60 puntu. Eta ibilbedi, talde Nafarraren abesti baten izenburua da, zerbaiten iturburu edo jatorria adierazten du oroar. Zer da, zeri buruz ari gara, komodina, jokoan, Arrautza. arrautza, ikustezagun. Ama, Ama. emakumea da guztiok dugu bat, batzuek bi, eta mojei ordena batzutan horrela ere esaten Claro, zaie. madre, bai. Iturburua, zeren jatorria, bale. No, aldiberen ama jarritako arrautz batetik ere. Bai, hori ere pentsa dugu, Nola bait. Hori ere pentsa dugu. Tira, komodinik ez, puntu sorta eder bat, bai. Ioritz oier. Ea beste lortzen dugu, bai? Bai. Bazen, lehenbiziko antolatzera. Denbora. Zerbaiten. Ondorioa. Ez, zerbaiten. Emaitza edo ondorioa. Da. Gehienetan. Onuratxua. Onuratxua. Aupazuek. Ondo. Erraz, Za? Suertea, dek. Suertea da. Suertea? Bueno, ea, bigarrengoan ere lagundu zuen orduan. Bokalak. Demora. Willis Drummondek Eta Izarok. Onakoa. A. Karta. Ez, aurretik bokal. Aukeratu dute.
Haien diskoen azaletarako. Azaletarako! Hau zuek! Eta hau ez da zorte kontu gutxa, Joritz lanien, oier zain egoten da. Bai, esaldia oso luzea baitzen. Oier Bruno da, eta gero errematatzen du. Bai. Segi mekanika horri eutxita. Hurrengo antolatzera, demora. Sukaldaritzan, eguneroko izkeran. Mamitsua. Ez, eguneroko izkeran. Jateko. Ez. Ona. Ez. Sukaldaritzan. Ez. Esaten. Ez, eguneroko izkeran. Eta sukaldaritzan. Jateko mamitsua denari esaten zaio. Jateko. Ona denari. Ona edo mamitsua. Mono. Zorte pixka falta izan zaigu. Bai, kontagailu horrekin, trabatu gara. Baina entzun dugu, nolabait, zertzelaren bat edo beste. Mamitsua. Bai, pentsatzen demora galdu baino, guazen bokaletara orain. Bai. Gero-gerokoak. Demora. Demoraldiaren arabera. Horrelako bat edo beste. Eraztako. Ez, horrelako bat edo beste. Aurkituko duzu ondoan. Ez. Edon. Ez, deta gero. Dendan. Dendan, nori bai. Dendan. Iru, ederto, 80 puntu, Joritz Oier. Zerbaitan emaitza edo ondorio da. Gehienetan, onuratsua. Willis Drummondek eta Izarok honako aukeratu dute haien diskoen azaletarako, denboraldiaren arabera horrelako bat edo beste aurkituko duzu dendan. Zeri buruz ari gara? Fruitua. Fruitua! Komodina jokoan ikustezagun. Oso ondo! Hola, Barri! Ondo! Vale. Hor dago Izaroren limoia, Willis Drummonden mandarina. Oso polita, berezia. Eta berezia sokatira ere, Maiek eta Inoak 240 puntu, Joritzek eta Oierrek 250 eta komodina. Bai azertatzen den aldeak oso txikiak direlako, komodina egongo da hor, ia zehazotako balio duen, sokatira eragoaz. Maiek eta Ino, azeuekin hasiko gara. Balanera, danok, hasiko gara? Guazen, denpora. Zenbat zelula mota daude odolean? Lau. Iru, zein da lur edadura txikiena duen kontinentea? Ozeania. Joritz Oier, denpora, nola du izena urpekariek burua babesteko jazten duten kaskoak? Paso. Eskafandra, zein esaten zaio pasioaren fruta? Melokotoia. Marakuja, zein izan zen azkeneko Olinpiar Jokoetako boxeoko pisurik txikiena? Luma. Eulia, zen neurtzeko erabiltzen da pluviometroa estazio meteorologikoetan? Euria. Vale. Bueno, polita aldi berean, melokotoiak. Izenapen berria jaso baitu. Pasioaren fruitua da taunen. Marakuia. 67 puntu. Bestaldera joan da. Maia Ainoa, eutxi hoiei. Neskak denpora, zein neska taldetan abesten zuen Iart Leitza nafarrak? Paso. Eskalariak, taldean. Zenbat hilabeteren izenak hasten dira M izkiarekin? 2. Oso ondo. Mutilek denpora, zein euskal talde izan zen aitzindaria bideoklipa zeinu hizkuntzan grabatzen? Ezea maiz. Oso ondo. Neskak denpora, zein buru hausgarri da, batetik 9 arteko zenbakiekin kuadroak osatuz egiten dana? Sudokua, oso ondo. Mutilek denpora, nola du berezko izena titin 3. Augusto. Ederto. Augusto Ibañez. Nesken txanda, denpora, zer da irratian edo telebistan askotariko edukiz osatzen den saioa? Eleberria. Magaztina, zein euskal telesailen lehenengo denboraldia hasi da ematen Disney+. Paso. Irabazi arte, kantu herrikoiaren arabera, nongo barraraino dago itsasoa laino? Baiona. Oso ondo, Baiona. Berrogeita 17 puntu joan dira bestaldera, ezpaita daukagu komoinik. Joritzek eta Oierrek bai, 42 segundo aurretik, eta zuek ere aurre hartuta zaudete, baina badazpada puntu gehiagik galtzea, ez da komeni, Mutilek denpora, zein komiki aldizkari koordinatzen du Dani Fano gileak? Komodina. Xabiroi, bale. Denpora neskak, hilabeteko zenbatgarren eguna lotzen da zorte txarrarekin astearte edo ostiralean suertatuz gero? 13. Oso ondo, 13. Mutilek denpora,
Zerren gainean egiten dute sorginek legendaren arabera. Eskoa erratza gainen. Neskak denpora. Nola du izena emakume pilotariak biltzen dituen klubak? Paso. Ados. Zeintzuk dira musulman fededunak elkartzen diren tenpluak? Mezkita. Osondo. Mutilek denpora. Nork aurkezten duete bateko itzokei saioa? Urko Aristi. Osondo. Neskak denpora. Zein lurraldetako alderdi politikoa da UPN? Naparroa. Osondo. Mutilak denpora. Zer debekatu die Zelanda Berriak 2009 aurrera jaiotakoei? Erretzea. Oso ondo! Erretzea, hori da. Hori da denbora eta puntuak erretzea. Eta denbora amaitu denerako aldeak ere nabarmen. Maik eta Inoak 187 puntu. Joritzek eta Bierrek 293. Oso ondo! Bueno, Maik! Ainoa, esan dugu, 10. saioa zela zuentzat. Eta bizirik, iritsi gara, 11. elkarri ikusiko dugu, eta horrek esan nahi du, berrekorrak hausten bebai. Zemuz, Maik? Gaurkoe? Ondo. Ondo? Sufriuta baino ondo. Erakustaldi bikainak egiten zabiltzie, Ainoa zelan, Gabiltz? Ondo. Erto, baurren nuen, zemun zaino gongo gara. Gero arte! Anaien konkista, berriz ere mihilu zen. Ze sokatira, Bueno, saio osoak. Oso saio honak eskaintzen ari zarete, behonde izuela alde hortatik, eta horren erakusle, dirua ere ari zaretela, pilatzen bizkanaka, 619 euro. Arrezek. Ja irabazi, nola, Oier? Zerraztala. Bai, ez da? Osana. Gutxiko kinotere jo. Asmoi forma baten hasi gara? 619 eurorekin, egingo genuke... Nik gitarra mateo, zi. Gitarra, Guau. Eta... Bazuzkat, 10 zuzkat, baina alare, Amar, begira, 10 aipatuta, gaur zakuan jokoan ditugu, 10.096 euro. Eta orain galdera, bakoitza mundu bat garalako da batzu friki batzu gara. Herrialdeak bisitatu, eta zer ikusten joaten zarete? Herrialde bat bisitatuta. Eraikin esanguratsuak, ni elizak esate baterako, katedralak, hilerriak, gustatzen zaizkit. Bai, liburutegiak. Ez dago zer? Kamposantuk bai. ikusteko. Nibe bai. Bai, abizenak ikusteko. Ikusteko nor dauen eta bai. Bioritz, bereziki ez? Eraikin esanguratsukola, baino elizak justu. Ederto, orduen konformatuko zara neuk esaten dizudanarekin. Bai, beharko. Ondo, zubiak bisitatuko ditugu, finera goaz. Zakuaren bila gaur. Eremuak? Egurrezkoak, harrizkoak, metalezkoak. Ondoren azalduko diren, zubi hauek oinarrian zer ez eginda dauden asmatu beharko duzue. Badator lehenengoa. Veneziara goaz, Asperenen zubia. Bai, esango jo. Harrizkoa. Harrizkoa dela, esango dugu. Japoniara goaz eta Kintai. Egurrezkoa. Bai. Ustezu? Han bazerek, egurrezko zubik eta, ziket. Izan ziket. Luzernara goaz eta Kapelbrook. Metalezko, esango jo. Metala o harri, zango. Nahi dena. Metala. Venga, metala. Londres. Tower Bridge. Hau harrizkoa. Pragan, Carlosen zubia. Harrizkoa, no? Harrizkoa. Parisen, Pont des Arts. Metalezkoa. Venga, metalezkoa. San Francisco lagoaz, Golden Gate. Metala. Zubi zoragarria zer den galdetzeko. Metala. Zamuz? Euskalo. Ondo dela gaizki. Bale, galdera da oinarrian zer duten. Japonian jarri dugu egurrezko Kintai zubia, eta ez jakindabe danok irudikatzen dugu, ezta? Zubitxuren bat, egurrezkoe. Gerizondoak loran, zuriz. Bai, egurrezkoa da? Osondo? Bat, baita.
Japoniako zubi tradizional ezagunena, hain zuzen, egurrezko arkuduna, orain gutxi, berrera ikia. Golden Gate. Danok irudikatzen dugu, segurazki. San Franciscon, metalezko zubia da. Osondo? 1957an zabaldu zen lehenbiziko mundu gerra ostean San Franciscoko badian, trafikoa zazpiko iztu zelako. Asperenen zubia arriskoa da? Venezian osondo? Ponte dei Sospiri, italieraz, bueno, nola baita. Hemen bide, pasaten bazara. Bai? Bai. Begira. Betik bazu ez. Dago. Bai. San Marko plazatik gertu dagoen 17. mendeko zubi barrokoa. Carlosen zubia arriskoa dela esan dugu. Pragara goaz, zuzena da? Osondo. Bikain, Moldava ibaia zeharkatzen du hiri zaharretik hiri txikira Pragan. Trukakia. Tower Bridge, Kapelbrück, Pont des Arts. Berdin. Bai, hola xezetik, gero aldatzen badeo, damutu Damutu imar bai. behatzen badeo. Bestugu trukakirik erabaileko. Goazen Parisera. Pont des Arts, metalesko zubia da? Osondo. Eta 1804an eraikitako hauxe, izan zen metalez egindako lehen biziko zubia Parisen. Parisko zubi zoragarri horiek arriskuek irudikatzen ditugulako. Donostian begero egin ziren erreplikak. Londresera goaz. Eta Londresen Tower Bridge. Jartzen duzu ez da? Txura, Tower Bridgeena. Bai, bai. Tower Bridge, arrisko zubia. Arriskoa da? Ai! Oinarrian metala. Oinarrian metala dauka eta gero bai, arriz jantzita dago, Tower Bridge, eta egurrezkoa zen Kapelbrück. Arrizkoa gure bi anaiak, Joritzen Dagier, gaur ere finalerainoko zubia gurutzatuta, saritan, 619 euro. Bejo da izuela, utzi horri. Hauko eurek, hau pazuek, urro mobiluzen ataz